Eta ongi etorri danoi, Endesa Liga da, Endesa Ligako 12. jardunaldia eta Euskal Derbi izango da jokoan bai hemen Buesa Arenan eta gainera ia bete egingo da gaur 14.000-tik gora izango dira ona etorriko diren ikusleak eta zaleak. Bi taldeak partidu honetara etxeko lanak Europan ondo eginda datoz alde batetik. Caja Laboralek ostiralean Txedibitari irabazi egin zion eta top 16an sartu da eta asteazkenean top 16an ez, last 16an sartu zen Eurocupen Bilbao Basket. Beraz, orain ligako partidua Euskal Derbia, azken urteetan gainera derbi beroa, kalidadea handikoa eta badaukagu dagoeneko protagonista bat, beraz hitza Juan de la Vegarentza da. Egunon, Juan. Egunon baita zuri ere eta ikusentzule guzti hori alboan, Zantabach, Baskoneko entrenatzailea daukagu. Buenos días, Zan. Hola, buenos días. Bueno, el pasado viernes fue un día grande aquí en Vitoria. Primer objetivo por el que llegaste cumplido, entrar en el top 16, pero me imagino que queréis más, ¿no? Bueno, yo creo primera premisa para jugar este partido de olvidarse de este viernes. De olvidarse, objetivo está cumplido y vamos al siguiente. Antes del encuentro dijiste que uno de tus objetivos era inculcar a los nuevos jugadores qué es un derbi, porque el de hoy va a ser un derbi apasionante. No sé si en 2 días te ha dado tiempo de inculcar a esos jugadores nuevos el significado de un derbi. Yo creo que es un derbi, yo entiendo que es muy importante para Vitoria, para nuestros aficionados, para la historia de este club, pero para mí como entrenador, aparte de esto, es muy importante de cumplir con examen viernes-domingo, que yo creo que últimos 2 domingos que jugamos no cumplimos exactamente como yo quería. ¿Qué es lo que más te preocupa de tu rival de Bilbao Basket? Bueno, veteranía, juego duro, es lo que me más preocupa. Vale, muchísimas gracias y bueno, buena suerte para el encuentro de hoy. Aurki, Fotis, Katxikarisekin hitz egiten ahaleginduko gara. Zantabaken hitzak ziren horiek bai, beti bezala garbi hitz eginaz eta exigentzia maila handia eskatuaz bere jokalari noski. Egunon, Josean? Egunon hasieran gure. Exigentzia Baskoniak beti. Izugarria eta beak neko garbi adierazten du, ez? Orain arte agian badakite ostiralez jokatu ondoren, igandean zaitasuna dituela partida jokatzeko. Eta nire ikuspuntutikan, pentsatzen dut Zama Galanta kendu ondoren gaurko partida asko hobeto jokatuko dutela beste igandeak baino, eta espero dezagun, ez, partida hon bat ikustea, bi talde euskaldunen artean. Ikusten ari zarete bai, beltzak, zaleak, Bilbotik etorritakoak eta batez ere hemen Baskonia zaleak noski. Bilbao Basketeko entrenatzailea ere gurekin da, Juan, aurrera. Alaxe da bai, Fotis Katxikarisa alboan daukagu. Buenos días, Fotis. Bueno, vaya partidazo, ¿no? Un derbi apasionante. Sí, bueno, como siempre, en los últimos años, partidos muy interesantes. Bueno, hoy va a ser otra vez un partido muy duro. Tenemos que estar preparados desde el salto inicial porque ellos tienen la psicología a su lado. Están en un momento muy dulce después de la clasificación en el top 16. Nosotros también enfrentamos con un problema de última hora de Raúl. Es un jugador importantísimo, especialmente por esos partidos. Pero bueno, nosotros vamos a hacer nuestro trabajo. Creo que mejoramos en defensa porque es un equipo con mucho talento, es un equipo muy vertical y tiene muchas opciones en ataque. Y yo creo que la clave va a ser la defensa y el rebote, por supuesto. Precisamente le iba a dar ese dato, desde que ha llegado Zantabach, el Baskonia ha dominado todos los partidos en el rebote, en los que ha ganado, hoy va a ser un factor determinante. Absolutamente. Sabemos, la semana pasada hemos perdido contra el Cajasol en casa por los rebotes y además este equipo tiene mucho talento y te puede castigar. Vale, muchísimas gracias, buena suerte para el encuentro de hoy. Horixe izan ditugu bi entrenatzaileen hitzak. Eta hortxe, bere hitzetan, azken orduko albistea, Fotis Katxikarisek berak aurreratu diguna, Raúl López ez dago jokatzeko moduan gaur. Zaintiratua dauka, oraingoz behintzat, noski gero ekografiak eta egin beharko dizkiote, baina zangoaren aurrekaldean ez lehen izan zuen hankan, baizik eta bestean, eta horregatik ez dauka jokatzerik gaur, eta Raúl López, badakigu norden Raúl López, berak esan du, baja handia izango da taldearentzat. Bai, ni gogotsu etorri naiz, ez, partida hau ikustea, alde batetikan, posizio hortan, antolatzaile posizio hortan, jokalari kritikatuenak izan direlako orain arte Caja Laboralekoak eta beste aldean goraipatutakoak, ez, liga hontan, bai Ziziz eta Raúl Lópezek ez egotea gaurko partidan gehiegi balditzatzen du, ez, posizio hori gaurko partidarako, baina
ikusteke dago, ez nola moldatzen diran bilbotarra. Baina badakigu baita ere, Raúl López lehen ere lesionatuta egon denean, Ruiek sekulako partiduak jokatu dituela, eta beste datua, Katxikarizek aipatu duena, Cajasalen kontra galdu egin zuen, Endesa Ligan azken partidua Bilbao Basketek, eta Tabak hemen dagoenetik berriz, 3 irabazi ditu, Endesa Ligan 6 dira jarraian, Euroliga eta Endesa Liga kontutan hartuta, Endesa Ligan ere 3 irabazi ditu, Tabak hemen dagoenetik Baskoniak, beraz, bolada honean datoz. Bai, okerez banago gainaz, Cajasolen aurka 20 errebote galdu zituen bere saskiaren azpian, Bilbao Basketek, eta aldi berean hobekuntza nabarmen egin du arlo hortan Tabak taldeak, ez? Espero dezagun biak nahiko sendo egotea eta partida borrokatu izatea, pentsatzen dut bide hortatikan joango dela, ez? Defensako partida izango dela. Eta zaleak hasi dira dagoeneko partidua jokatzen, hemen berotzea ariketak egin dituztenean ere, hemengo zale gehientsuenak noski. Baskonia zaleak dira, eta txaloak beren jokalariei txistu batzuk ere bai, Bilbao Basketekoei eta Baskoniako jokalariak kantxara irten direnean ere txaplo zaparrada handia gaur, zaleek ere 14.000-tik gora direnez izango dute zer ikusia gaurko partidua. Bai, normala denez, etxeko taldeak nahi du bere taldea aupatzea eta zigortzea aurkaria eta hori gertatzen da aurkezpenetan, eta ariketako beroketetan. Hala ere ni, irrikatzen dago jakiteko nola kantxaratzen diran, ze borroka polita ikusiko dugun Notxioni eta Mumbruen artean, barrukaldean nola kantxaratuko den. Notxioni eta Mumbruen arteko beroa. Hamilton eta Lampere arteko borroka hori. Erbel Nemanja eta bar, ez? Partida interesgarria aldez horretik ematen du. Eta zentu honetan, Asier Josean esan berra daukat, Baskoniako zaleak zuek esan bezala txistuak eta orentxe bertan ere bai txistuak eta irainak zuzendu dizkietela Bilbao Basketeko jokalariei. Haien hartzaile, irain horien hartzaile nagusia Alex Mumbrú izan da, Fotis Katxikari zorretaz jabetu egin da eta zuzenean joan da jokalari kataluniarraren gara. Animak ematea, esateko, azteko, partidan zentratzeko. Bai, zentratu egin beharko dute, baina esperientzia handiko jokalak dira, badute eskarmentua, baina entzun hemen Buesarenan dagoen giroa orain. Derbi badela garbi, eta derbiak beroak behar dute, pasioa asko baitago jokoan onelakoetan, ez da partidu bat irabaztea bakarrik. Partida bereziak izaten dira, ez? Hori badakigu, jokalariak izandakoak nolakoak izaten diran derbiak, eta hemen aspalditikan, ez? Daukate borroka latza, baino kiroltasunez jokatzen dituz. Hori da legea. Derbi guztiak eta espero ezagun gaurkoa ere bide hortatikan joatea. Bai, ze gogoan izango duzue, Eurokopan gertatutakoa partidu amaieran. Horrelakorik ez dugu ikusi nahi berriro noski kirol kantxa batean. Aurkezpena orain, Baskonia Caja Laboralek. Eta Josenek esan bezala, gaur behintzat, Cabezas eta Raúl López, hainbeste bider elkarrekin ibili direnak, bai gaztetan, Espainiako selekzioan, baita gero kinkin ere, gaur ez dira elkarren aurka izango. Azte partidu Etxedebitaren kontra, garrantziagatik, gero maila desente hobea Baskoniak Etxedebitaren aurrean. Bai, Caja Laboral Baskoniak erakutsi zuen, lehenengo laurdenean landu zondo partida eta bigarren laurdenean estutu egin zuen bere defensa, abiadura sartu eta agian hor Petrovicek arazo batzuk izan zituen, zonakago defensa egin ondoren eta oso ondo apurtu zuten, ez? Bikain esango nuke Caja Laboraleko jokalaria kanpokaldetikan eta lehenengo zatian 8 sartu ondoren partida erabakita utzi zuen. Horixe, horietatik 7 bigarren laurdenean gainera eta Koser izan zen honenetariko bat eta noski Bielitsa ere bai. Nemanja Bielitzak sekulako partidua egin zuen, jardunaldiko jokalaririk onenaren saria ere eman diote, baina Tabakek esan du, ostiraletan jokatu, baina igandean ere jokatu beharra daukagu. Horba, aurkezpenean, bai Koser eta bai Nemanja azken partiduko onenak, aurkeztu dute Bilbao Basket, aurkeztu dute Caja Laboral Baskonia, Euskal Derbia hasteko 3 minutu falta dira eta beraz guk berriz ere estudiotara egingo dugu eta laizter gara berriz ere zuekin partidua osorik eskaintzeko zuzenean noski. Caja Laboral Baskonia eta Bilbao Basketen inguruan jakin beharreko guztiak bildu behar ditugu orain eta gero ja zuzenean Buesarenatik bi taldeauen arteko neurketa ikuskizuna hastera doa eta.
Ligako klasiko moderno bilakatu da azken urteotan Baskonia eta Bilbao Basketen arteko derbia. Emozioz eta tentsioz beteriko partidak izan ohi dira eta sarri asko egoten da jokoan. Zenbakiei erreparatuta demoraldi oso antzekoa egiten ari dira bitaldeak. Biek 8 garaipen eta 3 porrot dituzte. Baskoniak gehiago saskiratzen du eta Bilbao Basketek defentsa hobea dauka. Bilbotarrek bola dezin hobea zeramaten pasaden asteburuan etxean Cajasolen aurka galdu arte. Europan lehen fase borobila berretsi zuten Espiruren aurka, 6 garaipen beste horren beste partidatan. Oso bestelakoa da Caja Laboralen ibilbidea, duela hilabete inguru taldeak ondoa jo zuen Obradoiroren aurka. Ivanovic bere kargutik bota eta tabatxekin, taldea erabat suspertu eginda, Europako 16 onenen artean sartzea lortu dute arabarrek. Entrenatzaile kroaziarrak askatasun handiagoa ematen die bere jokalariei, baina taldearen hobekuntza nabariena errebotean iritsi da. Taldeak 6 garaipen daramatza jarraien eta horietan guztietan nagusi izan dira errebotean. Litekena da bi taldeek jokalari guztiak lehiarako prest izatea. Baita Kostas Basilaiadis eta Lamont Hamilton, biek ala biek astean zehar arazo fisikoak izan dituzten arren. Eguerdion eta ongi etorri danoi, Endesa Liga da, Endesa Ligako 12. jardunaldia Euskal Derbia jokoan gaur, Buesa Arenan, Caja Laboral Baskonia, Bilbao Basketen kontra bigarren postua dago lekuan, momentu honetan bigarren postu horretarako borrokan hortxe dira alde batetik Caja Laboralekoak, 8 irabazi eta 3 galduta, eta baita Bilbao Basketekoak ere, oraingoz 5. baina 8 irabazi eta 3 galduta. Ikusi duzue, hasierako bostekoa Bilbao Basketen, hor dira zaleak, etorri dira bai, Bilbotik 11 zale, ordu bete besterik ez dago eta kotxez, eta Caja Laboralen Eurtel, Koser, Notxioni, Milko Bielitsa eta Lampe hasierako bosteko horretan. Gogoan izan ostiralean jokatu zutela Euroligan Caja Laboralekoek eta Bilbao Basketekoek berriz asteazkenean Eurokopan. Eta azken ordukoa ez dagoela Raul López. Horregatik behar bada Zisis hasierako bostekoan, Basileiadis hau bai, jokatzeko moduan da, hor daukazue irudietan, Europan etzen izan virus bat zeukalako, eta gero Mumbrú, Hermel eta Hamilton. Bostekoak punta-puntakoak noski. Bai, bitxikeri bat Koser egotea, ez ikusita nolako partida jokatu zuen ostiralean, eta eserita ulkian utzi ditu bai Goleson, normalean bostekoan kantxartzen delako, edo Fernando Sanemeterio, ez? Horiek izaten dira aldaketak, baino ikusita nola jokatu zuen Koserrek eta ze maila ona eman zuen, merezita, ez? Bostekoa. Bola da honean dago, aurrera, esango du entrenatzaileak, ez da? Eta baita Txapu Notxion ere bostekoan, Txedebitaren aurka Fernando Sanemeterio izan genuen hasierako bosteko horretan. Horatzen dugu lehenengo laurdenean, Baskonia atzetik amaitu zuela, eta batez Koser, Bielitza eta Notxionerekin taldeak buelta eman ahal izan ziola partidari. Hasi egingo da Euskal Derbia, Endesa Ligan, Caja Laboral eta Bilbao Basket aurrez aurre. Hemen Buesa Arena, ia lepo, 14.000 gora ikusle. Lehenengo baloia Arabarrentza da, Eurtel eta Notxioni, honek Milko Bielitsari. Notxionik berak jaurti, ez da sartu lehenengo alegin hori, errebotea Hamiltonek. Eta lehenengo txistuak Bilbao Basketi hemen zalek, Zisis bakarrik, ez du asmatu. Greziarrak behar bada, errazegi ikusi du barneraketa hori zuloa galanta zelako. Ondo aurkitu du hor blokeo zuzen bat egin ondoren pasabide izugarria eta harridura... Aurpala zuztea baino ez zeukan, itxuraz ez da? Hori da, nahiko justu iritsi da eta batiru dien, ez? Ondo usteko barruan zeukala aukera, baina... Behar bada sartu eta pertsonala ere nahi zuen, eta horregatik sartu ere ez du egin Zisisek. Utxean oraindik markagailua, berriro ere Greziarra aurrekaldean. Basileiadis eta Koser elkarren kontra. Hamilton, Basileiadisen irukoa, ez da sartu. Errebotea, Eurtelek azkar jokatzeko modua dauka frantziarrak. Berak jaurti, ez da honek ere. Zisis, Mumbrú eta Notxioni, lehen esan bezala, azte partidua. Bi jokalari handi dira,
Mumbruk buelta erdia, barrura, oraingoan bai. Bilbao Basketek egin du Euskal Derbi honetan lehenengo saskiratzen. Dotorea, mugimendua. Notxonik ere mugimendu berdinak egiten ditu eta agian horregatik esan dugu, aurkezpenean. Partida polita eta borroka latza ikusteko aukera izango duela, Aztebinkoa. Beheko zutoin ingurua. Oserrek Milko Bielitxari, oso ondo Milko Bielitxa, gustokoa du distantzia hori Milkok, eta urruntxo zeukan, une horretan Hamilton. Bina. Mumbruri erraz, hor defentsan utxe egin dute kaja laboralekoek eta bakarrik zegoen. Notxonik nahi zuela defenditu mugimenduaren jarraipena, sistema edo eskautina, eta hor ustegabean egin du atzekaldean Mumbruk. Barrurantza sartu da Ausart Koser, baina eskautina eginda izango dute eta honek ere badakite normalean ezkerretik egiten duela betik, ezta? Ezkerti peto-petoa da. Eta ara eraman dute eta defendatu egin dute ondo orain Bilbao Basketekoek. Zizisentza da baloia. Oraino presioa egitera Eurtel. Italau aurretik dira bilbotarrak, Basileiadis. Mumbruk baloiaren zai, Zizisek banatuko du. Erbel dauka aldo batean, bestaldean Mumbruk, iruko keinua, ez. Goitik ipini du baloia, eta barrura. Zer jokatzen dituen barrekaldiak, Oso dotore bukatzen ari da jokaldiak eta ziurtasun handiz jokatzen gainaz Notxorin dauka. Eta motibatuta Alex Mumbruk, ez dakigu... Horra! Erantzuna Notxonik, esan Juan, irukoa Notxoninena. Hori Alex Mumbruk oso motibatuta lehenengo minutu hautan berak saizkiratu ditu bere taldeko 6 puntuak eta ez dakit armaietatik jaso dituen mezu horiek motibatu ote duten. 5 eta 6, baina Notxonik ikusi du bere taldeak beharraz zeukala eta Ausart irukoa egin du, orain pertsonala Zizisi barnerak eta horretan. Mumbruk defenditzeko garaia zaitasuna ditu atzekaldea ondo egiteko bere defensa eta bere mugimendua eta hor Notxoni jokatu dio kinu txiki bat nahikoa izan du, aurkitzeko metro erdi inguru hori jaurtik eta on bat bilatzen. Lehenengoa sartu egin du Zizisek. Minutu gehiago jokatu beharko ditu gaur. Raul López lesionatuta dagoelako. Eta Bilbao Basketek lesionatu bat dauka, kaja laboralek bat bera ere, denak daude jokatzeko moduan. Berriro ere irukoa Notxonik, barrura! Bigarrena jarraian Argentinakoak. Berdindu egin du partidua, 8 eta 8. Eta esan behar dugu hauek, sistema hauek, Santa batek berritutako sistemak direla, bi blokeo bapatean prestatzen dizkiote jaurtitzaldiari eta horro sondo baliatzen ditu bere aukerak Notxonik. Eta erasoan pertsonala Mumbruk Notxoniri, lehenengoa. Mumbruri eta, lehen txapu Notxoni buruz, komentatu nahi nuen, bi iruko jarraien sartu dituela, bera da ligako honena, portzentajean, iruko jaurtiketetan orain arte, portzentaje ikusgarria, 166koa du. Ikoitiak, adierazi dizkiote, eta baloia beraz Bilbao Basketentzat izango da. Aipatu dugu Koser eta Bielitxa izan ziren, Nemanja Bielitxa izan ziren ostiralean Txedebitaren kontrako partiduan onenak, gaur Koser aserako bostekoan dago. Mumbruk irukoa, ez da sartuko. Errebotea Eurtele jaso du, kontraraso egiteko moduan dira arabarrak, horra! Aurretik ipinidea, kaja laboral, 8 eta 10. Erantzuna baina kontrarasoa, Basilea Isek, hemen ez dago despiste txiki bat ere izateko aukerarik, eta hemen ikusi dugu ze azkar arteatu duten ondoko manatikan, eta ustegabean harrapatu du kaja laboral. Odalkiak ordainetan esaten dugu hori, ez da? Nahiko garbi gaina. Orain Lamperi. Lampe indartsu egi behar bada. Partidua berdinduta Ziziz erasoan. Basileiadis. Koserren aurka bera bakarrik, ez. Errebotea Lampe. Esan dute, bi entrenatzaileak errebotea zenbateneko garrantzitsua dekau. Dagoeneko, oaindikan inork ez du lortu, erasoan errebote bat ere, eta oso ondo ari dira zaintzen bai Bilbao Basketek eta Kaja Laboral bere errebotea.
Notxioni jokaldia aginduz, Herbel dauka orain parean. Erasoan adierazi dio Notxioniri epaileak, hor da jokaldia errepikatuta. Erabakitzaia, Herbel mugitzen edo ez, hemen angulo ontatikan ez dugu oso ondo ikusi. Ez dakit ze irizpidea erabili duen hor epaileak. Sorbalda erabili duelako edo ez, baina azkenean, Notxionentzat, falta hori. Eta baloia beraz, Bilbao Basketeko entzat, Ziziz eta Herbel. Mumbruk kanpoko jaurtiketa egingo du, orain Urrunegi. Eta baloia? Inork ez daki. Epaileek ere ez dute erabakirik hartu nahi? Bilbao Basketi eman diote. Gelditu dira, Martin Bertranek hartu du erabakia, epaile nagusia. Horregatik da, epaile nagusia. Baina hor, bata bestiari begira, epaileak ere. Hamilton, ez dugu oraindik partiduan ikusi, Urruneko jaurtiketa Mumbruk, oso gaizki. Errebotea Koserrek. Eta baloia dagoeneko erasoan, Caja Laboralek dauka. Aldatu egin du antolatzailea, Tabakek orain Kabezaz. Aginduak emanez, Milko eta Notxioni. Koserren bila hor, Basilei Adiz. Ez du ondo eman pasea frantziarrak, Ziziz badoa. Hala ere ez du antza jokaldia bizkor amaitu nahi. Bostak etorri arte zai egon da. Orain arte ikusi duzue, lau baloi galdu ditu Caja Laboralek, bakarra Bilbao Basketek. Herbel, barrukaldean Hamiltonen bila. Ez zuen lagunik, eta azkenen urratsak egin ditu. Iterako mugimenduetan. Itxutu eginda Hamiltoni eman nahirik, ez da? Baina Hamilton ondo defendatuta zegoen. Ongi ari da defenditzen bai alde batean eta bestean. Neikoa gainaz, neiko egin gainean dabiltza jokalari guztiak. Eta espaldi badago mugimendurik, paseko marra guztia zainduta daude. Koserrek iruko kainua. Kabezaz eta Lampe. Laguna nahi du Kabezazek, Koser kanpoan aurkitu du, irukoa da, Barrura! Barrura Fabian Koserre. Gogoan izan, jokalari hau, lehenengo Bilbao Basketek nahi izan zuela, denboraldi haseran. Eta gero Caja Laboralek, fitxatu zuela. Mumbru. Beste behin Herbel eta Mumbruen arteko konexioa, hainbat urte gauza bere egiten, lehengo Real Madrid eta zeneko urteetan Bilboan. Askotan jokatzen dute mugimendua, blokio itxua, bizkarretik hartzen du, hor Mumbruen defenditzaileak, eta hip moduan jokatzen dute hor, atzeko ate hori irikita. 13 eta 12 oso berdindutan orgeiagoka, orain arte Euskal Derbia punta-puntakoa. Izan ere, bigarren postua dago jokoan, eta baita gero kopan onenen artean egotea. Koser. Pasea Milkori, Herbel ez da iritsi oso ondo oraingoan, Caja Laboral, dotore. Bai, orain arte ikusten ari gera gaina zoreka handia, bai alde batean eta bestean ikusten ditulako pibota barrukaldean jokatuz eta kanpokaldeko jokalariak hiruko marra bilatuz. Basilei Adizek ez du asmatu, bakarrik zegoen. Notxioni eta Kabezaz ez. Lampe lurrean da, horregatik ezin eman lagunari, Milko Barrura dator. Urrunekoa jaurtiketa Moz. Mumbruk ikutu eta Zizizi eman. 15 eta 12, lehenengo 3 puntuko aldea. Bakarri dago Basilei Adiz, ez da oraingoan ere. Errebotea Milkok. Notxioni, hau bai, hau sartu egingo da. Hor da jokaldia, noski aurpegian igarri diogu. Aurkitu du zirrikitua, keinu bat egin du pase bat emateko Lamperi eta hor aukera izan du, zentimetro batzuk irabazteko eta Mumbru erdi salduta gelditu da, edo falta egiteko zorian edo utzi behar. Bai, baina aurpegian igarri diogu ja barnerak eta egiteko prest zegoela, ez zuela lagunen zai egoteko asmorik, eta lehenengo utxartea Katxikari sekentzun egingo dugu. Vueltas uno. First of all, now the press. Alex. Ramón. Sí. Sí. No,
Katxikariz eta laguntzaileen aginduak, noski, kontraerasoan ez usteko, ez da saskiratzen merkerik ere, eta Juan, aldaketa Bilbao Basketen aldaketak. Bai, bi taldeetan izango ditugu aldaketak, zuk esan bezala Bilbao Basketen bintzat bi baditugu, Adrien Muerman eta Ruye Grimau kantxan dira, eta Caja Laboralen Nemanja Bielitza. Antolatzaile lanak beraz orain Ruye Grimauk egingo ditu. Datua esanguratsua, 6 jaurti dute. Hiruko 6 jaurtiketa egin dituzte Bilbao Basketekoek eta ez dute bat bera ere asmatu orain arte. Eta gogoan izan horrelaxe apurtu zuela partidua ostiralean. Txebeditaren kontra Caja Laboralek. Bigarren laurdenean. Oain Grimau antolatzaile posizio hortan jarri du. Katxikarizek eta hasi da, bereak egiten, beko zutuina bilatuz, hor badakielako nagusitasuna daukala kabezasekin eta nola banatu duen asistentzia. Bere buruak inaserre, Notxioni, jezarlekura, behar bada personala egin duelako, bigarrena. Hamiltonek sartu egin du, aurrenekoa. Batetik bat, hause da, lehenengo puntua Brokiniko. Orain arte ondo zainduta daukate. Hamilton baloi gutxi ikusi du, orain arte ondo zainduta Lamperekin. Ikusin berez, hemendik aurrera piskortzen den edo ez. Datu batu erra. Kabezaz eta Grimau dira orain, elkarren kontra bata bestea defendatuz. Kaser, Koserrek, Lamperi eta berriro ere Kabezaz. 8 segundu Kabezaz barruraino, Nemanja Bielitza, bai! Irukoa Bielitza, konfidantzaz dago mutila. Bai, konfiantza izugarria dauka eta nik esango nuke talde guztiak iruko marratik bosaiek eragin ondoren lau sartu ditu. Eta oraindikan lortu gabe lehen esan duzun moduan jaurtiketa on bat ere Bilbao Basket. Kargu hartu dio Mormani, orain Katxikarizek. Nik uste Nemanja Bielitzak erraztegi jaurtu duelako, handi bakarrik. Urruti xamar zegoen laguntza egiten barrukaldean, ikusita lanpe zegoela hor pintura inguruan eta agian horregatik esan dio, ez laguntza hain luzeak egiteko. Basilia dize berriro ere kale, zazpitik irukoetan. Muerman, Mumbru, zaidago Basilia dize dauka baloia eskuetan, hor da Grimau. 3 segundu. Hamiltonena. Bai, txaloak beste behin armailetatik Baskonaren defentsa horri eta lehen aipatzen ari zineten. Azken aldian primeran ari dela talde Gasteiztarra iruko marratik, Txedebitaren aurka, errekorra utzi zuten Euroligan 15 iruko sartuta. Hauren errekorra, noski. Eta orain txistuak okerezonako Rakovichentzat. Badoa kantxara jokalari serbiarra Hamiltonen ordez. Bai, Hamiltonek ez du partidu honi jokatu orain arte, eta gainera 3 segundu zonan, segurueni pentsatu du Katxikarizek, ondo torreko zaiola, apur bat jezarlekuan eserita egotea. Bai, beste ikuspuntu bat izaten da aurkitikan, arnaz pixkat hartu, hausnarketa bat egin, eta ikusi, nola jokatzen duen aurkaria eta nola dagoen partida. Irakurketa hori egin ondoren, nik uste hobeto kantxaretuko dela, lagun Hamilton. 6 goitik, Caja Laboral Euskal Derbian. Eta orain pasea begira nola eman duen Mumbruk, hori oso zaila zen. Oinarekin ikutu du Lampek, Mumbru, aldan moduan jaurtita sartu egin du Kataluniakoa. Etzen erreza, Ez, erortzen ari zen. Baina behantzat prestatutako jokaldia ondoko marratikan eta oso ondo aprobetxatu du. Kataluniara. Koser bakarri, makurtuta bebetik. Erreza dira jokatzen buruz. Sasoian dago, bolada honean dago. Eta hori bere taldeak igerri egiten du noski. Caja Laboralen mesederako. Grimau. Muermanek ez dauka hor biderik, Rakovicek, urrunekoa, Barrura, azken segunduan egindako jaurtiketa, horrelaxe bukatu da lehenengo laurdena, 22, Caja Laboralek, 18, balekoa da eta 18, Bilbao Basket.
22 eta 18 aurretik dira. Kaja laboralekoak bai sailkapenean Endesa Ligan, bigarren daudelako eta bosgarren Bilbao Basket, baina biak ere 8 garaipen da 3 porrotekin, eta baita gaurko partiduan ere, baina egia esan oso berdintzu norgehiagoka orain arte. Bai, pentsatzen de gainaz mingarria izango zela, ez? Kaja laboralentzat azkeneko jaurtiketa hori Rakovicena behartuta egin du, ondo punteatuta lanpengatik, baina hala ere meritu handiko saskiraketa lortu du eta lortu dute berriz hurbiltzea, ez? Esan behar dugu, iruko marratikan dagoela alde pixkat orain arte, ez zerbait adieraztekotan, baina bestela berdintasuna izugarria kantxan gainean. Bai, noski, 7tik bat bera ere ez dute asmatu bilbotarrek, eta hori ez da ohikoa izaten. Bai, bien bitartean kantxan, hori Algara dantza eskolako kideak ditugu hemen euskal dantzak dantzatzen, badakigu noski derbietan alakoak, dantzak eta folklorea ikusgai ere izan ohi dela. 22-18, Laugoitik Kaja Laboral, badoaz dantzariak eta badatoz jokalariak. Hortxe, 3 puntukoetan 6-tik 4 Kaja Laboralek eta 7-tik huts Bilbao Basketek, Josanek esan bezala, lehenengo laurden honetan daturik aipagarrien. Ziziz berriro ere, jokoan, orain Grimaurekin batera, bi txiki beraz, eta Koserren pertsonala. Lehenengoa du, frantziarrak. Falta gutxi orain arte, bi falta bakarrik egin ditu Bilbao Basketek lehenengo laurdenean, eta hau izan da bosgarrena Kaja Laboralentzat. Ziziz jokoa banatuz, Muermanek irukoa du, ez da sartuko. Labur, motz gelditu zaio Mormani jaurtiketa hori, eta arduratzen hasita gongo dira, 8-tik huts, ez? Bai, eta nik esango nuke jende guztiak espero dugula, zerbait gehiago, ez? Iruko marratikan Mormanengatik eta aspalditikan Kamuzka bilena. Balekoa da, haze poza hemen, Kaja Laboral zaleen artean, San Emeteriok hainbat bider egiten duena egin diolako Rakovic'i. Lehiakorra dela, bere bila joan da gorputzarekin, kontaktoren bila ondo defenditu du hor, kontuan izanik ze aldea dagoen altueran eta abiaduran. Rakovicek oso ondo defenditu dio, baina kontaktoren bila joan da, Fernando San Emeterio eta uste gabean harrapatu du, eta gero sartu baina. Iruko jokaldia atera dio San Emeterioko Rakovic'i, eta orain argi ibili da oso Koser, antzegoelako usopasari begira Luxe Grimau, baina Koserrek igerri egin dio. Konzentrazioan, sartuta partiduan, 10 jokalariak. Mumbrú, kanpora, Muerman, Mumbrú berriz ere. Orain, San Emeterio eta Rakovic barruan dira. Oain alderantzik gertatu da, ez? Sisteman bidez lortu dute aldaketa bat egotea eta San Emeterio gelditu da Rakovicekin hor zaskian azpian eta oso ondo aurkitu du hor pasea Alex Mumbrú. Baina ez du hiru puntuko jokaldia lortu Rakovicek, diferentzia nagusia horixe, Muerman eta Grimau. Badoa Grimau, barrurantza, Ziziz, hirukoa da jaurtiketa, bai, orain bai, lehenengoa sartu dute 11. minutuan, Bilbao Basketekoek 6:15 kanpora. Eskumutur fina dauka greziarra, baina hala ere gutxitan bilatzen du, ez? Hiruko marra hori. Horra erantzuna, horra San Emeteriok erantzuna. Muerman eta Ziziz, zer den konfiantza gero. Kaja Laboral bolada honean dago eta edonork jaurtitzen du eta sartu ere bai. Zizizena Labur, errebotea Plaize, badoa kabezaz. Orain Koserrek, baita honek ere. Hau da, hiruko festa. Eta Bilbao Basket ez da txedebita. Baina, oraingoz behintzat, bigarren laurdenean Euroligan txedebitari egindakoa egiten ari zaio. Kaja Laboral, Bilbao Basketi. 31 eta 21, 10 goitik, horixe tartea, Arabarren alde.
noski bai, ikusita gaina CR zaria jokatzen, transizioan, desoreka bilatuz, Caja Laboral Baskonia bikain. Noiz behinka saiatzen da Bilbao Basket kontraeraso bilatzea, uste gabean harrapatu dute lehenengo aldian, baina geroztikan asko hobeto ari da zaintzen balantze hori talde arabatarra eta badirudi zaitasuna dituela oain ondo bideratzeko partida Bilbao Basketek ikusita CR zarien jokatzen Caja Laboral. Bai, eta 8-6 hiruko jaurtiketetan, 75, 9-tik bat, baino ez Bilbao Basketek. Mormanek baloia jokoan, Zizisi. Eta Baskonia zaleak gustora noski. Partiduan dagoeneko 10 puntuko tartea hartu du eta Arabako taldeak. Bigarren laurdenean denean norgeoka, Lapurtu, kabezaz, badator Oleson, eta pertsonala egin dior Morman. Bai, Tibor Pleizen laguntza oso ona izan da defentsako lanean, eta bikain atera du lehenengo pasea kontraeraso bina. Guateko. Festa! Bues Arenan Gasteizen Euskal Derbian. Amargoitik Arabarrak. San Emeterio. Kabezazen bila, kateatuta gelditu da Zizis, Plaiz dauka laguntzeko. Herriro ere Kabezaz. Orain Nemanjari atera dio, San Emeterio barruan zen baina ez. Bera bakarkako jokaldi egingo aldu, Orba! Zein ondo buruz-burukoa egin dio. Nemanjak, Muermani, aparta, salidadea eta toaia dituela badakigu, baina demoraldi honetan ze partidu handiak egiten ari den Nemanja. Basileia dizorain. Bikain harrapatu dio Bizkarra Olesoni eta hor ondo jokatu dute sistema. Hala esan behar dugu nahiko ondo ari defenditzen alde batean eta bestean, normaltasuna jota asko landuta sistema guztiak desorekaren bat lortzeko. Pazientziarekin, batez ere Baskonia hor da Nemanja, badoa barrura berriz ere, kanpoan utzi dio San Emeterio, 2 segundu! Ez da sartu, erreboteak oso behartua zen, egia ez da. Zizis. Kanpora, Grimau eta Rakovic. Bakarkako jokaldia egingo aldu. Muermani, irukoa du frantziarrak, bai! Oraingoan bai! Adrian Muermanek. Eta partiduan 33. Caja Laboralek 26 Bilbao Basketek. Poliki, badoa Caja Laboral eta arnasa apur bat emango dio Bilbao Basketi hirukoetan asmatzea. Zabak. Focus on the ball and you don't see the hombre moving. Estamos desconcentrados del balón, no vemos hombre que se mueve. Well, see this guy, okay? You here, open up, see the man, see the ball. He's trying to play 1-1, okay? 3-3-quarter, 4-on chest. Ellos hacen esto. Watch this. If this guy is a breaking, and this guy comes out, they're here. Let's go, guys, come on. Hogeita mairu eta 26 hor, azken jokaldian Mormanek nola sartu duen hirukoa, Tabak, oso exigente, oso gogor, baloiari bakarrik ez begiratzeko. Bai. Inguruko nun dauden lagunak ere bai. Normala denez, baina esan behar dugu, Bilbao Basketek noiz behinka egiten ditula horrelako sistemak eta jokalari guztiak dantzan jarri ezkeo eta mugimenduan lortzen dituztela desorekak eta hor utxune bat izan da sisteman bidez eta Muerman azaldu da, alde indartu hortan eta jaurtik eta errez bat lortu du. San Emeterio, primeran oraingoan ere, Rakovici, bigarren aldiz egin dio honelako barneraketa bat, bata ezkerretik bestia eskuinetik, Grimau eta Zizis. Rakovici honek, Zizisek buelta erdia, gakoa, Zizis dauka alboan Morman, irukoa da. Ez da sartuko. Eta Nemanja estaldean zen kontrarasoaren bila.
Aurkitu du azkenean. Sanemeteriok, Blaisi, pertsonala, Rakovic. Txaloak zanta batxek bere jokalariei, batez ere, azenean Nemanja-ri pase hori bikain ikusi duelako Blaisi emaniko pase hori. Eta iruditu zait, lehen Blaisi gogortasun gehiago ere eskatu diola, ez da? Gorputzarekin, bularrarekin gehiago jokatzeko. Bai, eskatu beharko jo, ez? Hala ere, oaindik asko ikasteko dauka. Eta pixkanaka ari da, ez? Bere hobekuntza egiten, kontaktuaren bila joan berdu. Endesa Ligan nahi bali badu jokatu eta hemendikan gorantz joan, gorputza erabili beharrean dago. Iruditu zait, esan diola Blaisi, Rakovicekiko kontaktuari uko ez egiteko eta besoa erabili beharrean, bularra, gorputza osoa erabiltzeko. Grimau, kanpora, Basileiadisek irukoa, ez da oraingoan ere. Hortxe dago, zuloa bilbotarrentzat. Oleson, laguna aurkitu du, baina... Etzen hori, ez, jokatu beharrekoa ikusita nola iritsi dira, bi jokalariak alkarren kontra joan dira, desorekarik lortu gabe, erdizalduta galditu da Oleson, eta azken momentuan punteatuta zegoen jaurtiketa hortan, eta erabakitu Nemanja-ri pasea banatzea, baino Nemanja errebotearen bila zegoen. Grimau eta Morman, kanpora Basileiadis eta Zisis, honek barrura, Blaisen pertsonala. Besoa ere hori dudako, beak esaten du kondoak egin jodiola Rakovicek, baina hor mokoan arabera izan da, ez mugimenduak. 11 goitik dira kaja laboralekoak. Rakovic eta Morman. Zizisek barrurantza eta Uztaipeti pasa ondoren itzuli egin nahi izan du baloiarekin personala egin diote. Blaisek berriz ere. Ez dakipa, nola ulertu duen gogor jokatze hori. Baina, ez dut zentzua proposena haitu, gomendio horregatik badator, ona aulkira, Tibor Plaiz, berordez kantxaran Mathieu Lampe. Eta interesgarria, barkatu zerta daiteke Lampe eta Rakovicen arteko norgehiagoka izan ere, prebian atarikoan Katxikarixi aldetu zioten, bi jokalari hauen arteko lehiaren inguruan, izan ere azkeneko partietan antza Rakovic ez da oso gogor ibili eta beldur ziren Bilboko kazetariak agian horre Lampek mina egin ote zezakeen, baina esan zuen ezetz, esan zuen Rakovic Lampe bezain azkarra dela eta baita gogorra. Kabaken emaztea eta familiara ikusi dugu hor une batez. Eurtel! Pasea Sanemeteriori, honek Nemanja-ri irukoa da, ez da sartu, errebotea Mormanek, defentsako errebotea urrea da, urrea, itxiaz oso serio danak, kanpora baloia, Grimau, irukoa Mormanek, 13-3, orain arte, Bilbao Basketek. Zerbait hobeto ari da mugitzen Bilbao Basket kanpokaldetik noain baloia. Mugimendu luzeagoak, zaitasun gehiago ditu, iristeko punteatzea jaurtiketa guztiak eta etekin handia ateratzen ari da Bilbao Basket. Utsutu egin da hor, Eurtel, Basileiadis. Zisis. Basileiadis eta Grimau. Ez, labur gelditu zaio. Ez du nahi duen moduan sartu. Grimau kontrarazoa, Eurtel eta Olesonen irukoa. Barrura! Hori da transizioa, hori da azkar da ondo egitea. Lehenengo pasea azkar ateratzen badu eta hori ari dira lortzen behin eta berriro kaja laboraleko jokalariak. Aukera izaten dute, ez desorekan lortzeko eta transizioan bi edo hiru pasetan aukitzeko. Zirrikitu bat edo jaurtiketarrez bat. Premiagabeko falta bat izan da hori. Kantxa erdian, ez zegoen abantailarik. Eta ez dakit nekearen poderioz edo zer gertatu den baino. Eta gainera bila hortik eta mandizkio, si. Bosgarrena du Baskoniak, hemendik aurrera bonusean da. Antolatzaile Greziarra partida bikaina betetzen ari da, dagoeneko 7 puntu, 3 falta jaso ditu. Eta ondo ari da antolatzen bere taldea. Kontuan izanik minutu pila bat jokatu beharko ditula. Bai, gero izango da, nola iritsiko den azken minutuetara ere bai. Bai, eta badirudi Grimau erabiltzen ari dela eskolta moduan. Orain arte, Raúl López lesionatuta zegoenean erabiltzen antolatzaile moduan bakarrik Roger Grimau, baina gaur beste erabaki batzuk hartu ditu Katxikarixek.
Baloia gora eramanez. Eta datua ikusten ari zarete. Jaurtiketa libreetan, bai Baskoniak eta bai Bilbao Basketek guztiak asmatu dituzte orain arte. Hirukoa du, Nemanja, errebotea Mormane. Eta Ziziz berriro ere. Eraso jokoa antolatuz Bizkaitarrentzat, Hamiltoni barrura. Ondo Hamilton oraingoan. Aspaldiko partez ikusi dugu Hamilton. Jokatu du, blokeo zuzena eta jarraipena, blokeoa ipini ondoren ies egin dio eta aukera izan du Zizek banatzeko asitzen dugu. Oleson defendatuz Basilei adiz. Olesonek azkenean lanperi, Hamilton dauka gainean. Eta eskuarekin. Eman egin dio. Eta pertsonala, eta gero epailea gainera zer, esplikatu baino ez? Ez da, keinuak ari dira egiten bai alde batean eta bestean jokalariak eta nik uste Perez Nizek epaileak erabaki duela, ez, bueno, ez da inbesteko antzerkirik egiteko, ez jauzia txikiak eta aurratzak eta ez dakizeta, baina jokalariak tensioa daukate, ez, horregatik damutzen dira, hor momentu enten egin dulako falta lego. Baina ondo dago, epaileek ere partidua hoztea eta gero ez da gertatu, esate bateako lehengoan Bilbon gertatu zena. Hor da jaurtiketa, barrura! Hori da, lehenengoan ez du egin, eta gero itxura baten zalantza zeukan da, bai ez, 14.000 edo, bueno, hemen dauden Baskonia zale askok, jaurtita sartu egin du. San Emeteriok, Grimau. Urratzak, bai, irterako. Gainera etorri zaio eta Oleson ez da. Eta Tabatxek bere rotazioekin jarraitzen du, Azkeneko 2 partietan Baskoniako jokalari bakarrak ere ez ditu gainditu 24 minutuak jokoan. Berak esan du oso garrantzitsua dela jokalari guztiak taldearen dinamikanren barruan mantentzea eta defentsari begira ez dela gomendagarria 25 minutu baino gehiago jokatzea. Bai, barruan dagoenak 100% eman beharra dauka. Horixe nahi du baita Tabakek ere noski. Eta gainera gogoan esan zuela, taldea fizikoki ez zegoela ondo bera etorri zenean eta lehiaketan jokoan ari direla, berriz ere aurre denboraldi fisikoa egiten ari dela Baskonia. Eta hori noski, igerri egiten du taldea. Eta Nemanjak bigarren falta egin duia jarraian, badator Raultzira. Beste Bielitza, Milko Bielitza izango du kantxa. Ondo itxita zukan errebotea berriz ere Bilbao Basketek, orain arte bakarra galdu du. Honen aurretik izan den errebotea eta hor bultzada txiki bat egin du Nemanja Bielitzak eta bigarren falta egin ondoren Tabakek erabaki. Zen aldean, bada espadare, bigarren zateari begira. Da jaurtiketa libreetan ere, hauxe galdu duten lehenengoa. Bilbao Basketekoek bigarrena sartu egin du Mormanek Erbel jokora. Morman jezarlekura. Partia polita, bete du, Adrien Mormanek gaurko partida 7 puntu, 4 errebote dagoeneko eta 2 asistentzi banatu. Eta, gogoratu behar dugu, bi talde hauek aurten partida bat jokatu dutela Euskal Kopako finalerdia eta bertan Morman izan zela jokalarik onena, zazkidatzen nagusia. Orduan irabazi egin zuen Bilbao Basketek eta baita gero Euskal Kopa ere. Kirolez kontrakoa. Bai, azkeneko jokalaria zen hor Milko Bielitza, sistema ondo zainduta zeukan Bilbao Basketek, lapurtu egin du baloia. Aurre hartu dio Hamiltonek. Bikain, eta hor falta egin beharrean ikusi da. Eta egitea erabaki du. Bai, arautegiak nahiko garbi esaten du azkeneko jokalari baldin bada kontraeso batean, kirolez kontrakoa dela eta epaileak ez du zalantzarik izan. Hamiltonek huts, lehenengo jaurtiketan. Eta entzun hemengo giroa. Bai, armailetan ere lehia badago, Bilbao Basketeko zaleak hasi dira, Bilbao Basket kantatzen, baina berreala noski, hemen gehiago dira Gasteiztarrak eta ozerago entzuten dira euren kantak. Eta gozatzen ari dira gainera aspaldian Baskonia zaleak. Batez ere aldaketa egin, klubak, TDG-tak, entrenatzailea aldatu eta orduz geroztik taldea hobeto ari delako jokatzen. Hamilton,
Urratsak egin ditu. Lanpe zaiz zeukan, geldi, patxadaz. Eta urratsak. Bai, mugimendua ona zen, baina epaileak nik uste ikusi duela irriste egin diola piboteko oinak eta agian horregatik pitatu dut, irterako urratsa hori. Bai, lehen Grimaurekin ere da horrelako bat, orduan ez dute adierazi. Orain bai, badoa Eurtel, azpitik kanpora. Olesonek laguna behar du, Eurtelena iritsi da berriro baloia. Orain, Lanpe desente handiagoa da. Hor berez, abantaila lortuta zeukan. Hala mate zuen, baina Hamiltonen aurka joan da, kontaktoren bila, eta hor, ez dakit urratz txiki bat edo dantza txiki bat egin duen, edo izan diran edo ez dakit, gauza raroa egin duela, bai. Zuk esan duzuna izan da, Josean, bi urratxo oso azkar eman ditu, eta argiak izan dira urratxak, bai. Eta epaldiak izan edo ez, gauza raroiek beti pitatzen dituzte. Hirukoa, ez da sartu, eta errebotean, Borrokanor, Milko Bielitsa eta Herbel, baloia, Bilbotarrentzat izango da. Hamilton eta Lanpe, orain bai. Garbia, gen gainean zegoen eta besoak erabili ditu bai. Eta Katxikariz, horrela jarraitzeko esanez bere mutilei, ausartago jokatu behar dutela, eskatuz Hamiltoni esate baterako. Momento larri bat pasa du hor Bilbao Basketek, baino badirudi ustarte baten ondoren zentratu egin direla eta gogortasun gehiago erabili kanpoko marra eta oain zailago egiten zaio Caja Laborali hiruko jaurtik eta biletzea eta pixkanaka hurbiltzen ari da. Produzio aldetikan zerbait hobeto, bigarren laurdenetan Bilbao Basket eta pixkanaka partidan ere sartzen. Bigarrena ere barrura Hamiltonek, eta zer da hori, zona egingo dutela orain, defentsan? Zona prestatu du, eta badirudi boksangoan dela, momentu batzuetan, edo nahasketaren bat, irakurri ezinik dabiltza. Baskoniakoak irakurri ezinik, baina aurkitu dute irten bidea, jaurtik eta irukoa zen, errebotea erasoan, San Emeterio. Orain itzuli dira, buruz burukora. Bai. Hori da, berriro ere ikusi du Eurtelek, ez da? Eurtel begiratu. Ze defentsa daukaten. Tabakek zer egintzen zuen. Eta aldatu egin du jokaldia, aldatu egin du sistema Eurtelek, pertsonala Fisisek. Bai, zalantzak izaten badira normalean antolatzaileak agintzen badu blokeo zuzen bat irakurtzen da segituan, jarraitzen badute edo ez, aldaketa egiten den edo bakoitza bere lekuan gelditzen da. Baina taktikoki esan nahi dut, berrikuntza bada hau, partiduan, orain arte ikusi gabe genten. Eta bakarrik lehenengo baloian erabili dute, bigarren erasoan, erasoko errebotea hartuta gero, aldatu egin du berriro defentsa Katxikariz. Milkok barrura, aurreneko jaurtiketa. 3 puntu daramatza orain arte. Eta bakarra jaurti du. Jaurtik eta libreetan, bigarrena Milkorentzat. Ez bigarrena ez, Hamiltonek errebotea Fisis. Baloia gora eramanez. Katxikarizek agindua, azken jokaldia izango da eta lehenengo zati honetan. Hamilton da Herbel. Herbel Mumbruren bila. Mumbru poste txikian 3 segundu baino ez. Ez dela balekoa jaurtik eta pertsonala San Emeteriok egindakoa. Ondo zainduta zeukan, zeharkako blokeo hori askotan jokatzen duten mugimendua gurutzatuta Mumbrurentzat, baina hor boditxek erabili ondoren Fernando San Emeteriok kanpokaldea atera du hor Mumbru, baina gero Mumbru azerizarra denez bere aurka joan da, falta horren bila. Eta begira, Tabakek aprobetxatu egin du momentua. Eta Katxikarizek protesta egin du, epaiari esan dio. Hazen posible uste teknika eskatu diola epaiari. Zergatik? Tabatxek bere jokalari guztiak gindu dituelako. Rutxarte txiki bat izango balitzu ezela. Baina nik uste epaileak erantzun diola, Tabak kanpokaldean zegoela, eta jokalaria kantxa barruan. Eta beraz,
Mundru jaurtiketan libreak egiten zegoen momentuan, bueno, aukerak izaten dira, ez, aholkuak banatzeko. Bai, azken segunduetan zer egin behar duten esateko, 2 segundu terdi falta direlako oraindik. 44 eta 41. Azken aukera bat izango dute Baskoniakoek, oso urrunetik Olesonek. Ez da sartu urruneko jaurtiketa hori eta Euskal Derbian, 12. jardunaldian Endesa-ligan. Lehenengo zatia bukatu denean, 44 dituzte etxekoek, 41 Bilbao Basketek. Partidua gogorra eta kalitatez ere ona orain arte. Oso interesgarria, ez? Partida bikaina ikusten ari gera, zenbaki onak lortuz alde batean eta bestean. Agian alde txiki bat Caja Laboralen alde iruko jaurtiketetan, 17-tik 8, baino bere aurka 13 falta personala egin dut, eta beste aldean 3 lortu ditu bakarrik 14-tikan, 3,10-tikan Bilbao Basketek, baino 7 falta bakarrik egin ditu, eta horrek ematen dio hendikan aukera gogortzeko bere defensa bere zateari begira. Oietxepa datu nagusiak, atzen aldian gara, 44 Caja Laboralek, 41 Bilbao Basketek. Gero arte. Euskal Derbian gaude, Euskal Derbian, Caja Laboral eta Bilbao Basket aurrez aurre, 44 eta 41. Lehenengo zatia amaitu denean, eta partidua bero doa, kalidadez ondo oso, eta Josan esan dugu, lehenengo zati honetan behar bada diferentzia nagusia, 3koetan egon da, ezta? Bai, hasieran hori izan da, ez, erabaki horra, baino gero ikusi ditugu beste kontu batzuk, Bilbao Basketek erabaki du buruz jokatzea noiz behinka, eta lortu ditu jaurtiketa libre lortzea eta hortikan 14 sartzea, ez, beste aldean, arlo hortan nahiko justu erabiltza, horrek adierazten du nahiko garbi, zaitasuna dituztela buruzko defensa horietan, eta ardura gehiago eskatu beharko dutela jokalariei Santa batek. Partidua bero, kalidadez ondo, kontuan izan, bigarren izatea, bigarren egotea, jarraitzea, Baskoniarentzat esate bateako dagoela jokoan gaur besteak beste. Eta ohorea ere bai, jakina. Ohorea ere bai, hori noski dago, baino emaitza, ez, azken finean gelditzen dena sailkapenean emaitza izaten da, eta nork lortzen duen, abantaila sailkapen hortan. Hala esan behar dugu, kalitate aldez partida bikaina ikusten ari gela, ondo ari dira zaintzen bere erreboteak bi taldeak, eta zenbakiak adierazten dute berdintasun izugarria, ez, asistentzia arloan, baloi galduetan eta bar. Hoiek dira datu nagusiak bai, dagoeneko kantxan jokalariak, gogoan izan Raul López ez dagoela, ez dakit hori igartzerik badagoen, badaukagu protagonista bat, Juan de la Vega aurrera. Alasa da bai, alboan Félix Fernández, Baskoniako kirole zuzendaria dugu. Buenos días, Félix. Bueno, imagino que estaréis contentos, ¿no? Después de lo que ha costado pasar ese top 16, ahora ha sido un alivio muy grande, imagino. Bueno, es un objetivo que teníamos y que lo hemos cumplido. Está claro que tal y como estaban las cosas, yo creo que el equipo ha dado un paso adelante. Hemos sido capaces de ganar una serie de partidos importantes y bueno, estamos dentro del top 16, que como bien te digo es uno de los objetivos. Vamos a competirlo, vamos a tener 7 partidos aquí que van a ser de un nivel excepcional, con rivales muy importantes a nivel europeo y bueno, es una cosa con la que nos tenemos que quedar. Esto refrenda el acierto, ¿no?, que habéis tenido con el fichaje de Tabach. La cosa estaba bastante complicada, apostasteis, fue complicado imagino, pero apostasteis por Tabach y el tiempo os ha dado la razón, ¿no? Bueno, era una decisión que teníamos que cambiar, ¿no? Era una dinámica en la que estábamos que no era buena, veíamos que el equipo no reaccionaba de ninguna forma. Puede ser justa, puede ser injusta. Yo creo que a Dusko le tenemos mucho que agradecer, toda la afición del Baskonia, todo este vasconismo. Lo mismo que Dusko a este Baskonia y a su afición, ¿no? Pero bueno, son decisiones que en el deporte hay que tomarlas de vez en cuando. Se ha tomado, por ahora las cosas funcionan, pero bueno, el tema es, el grupo sigue siendo el mismo, los jugadores siguen siendo lo mismo y lo único que tenemos que hacer es seguir trabajando. Con Tabach uno de los cambios más significativos es que bueno, está rotando más a los jugadores, está involucrando a los jugadores dentro de la dinámica del equipo. No sé, si a las puertas del top 16 se ha especulado, ¿se habla alguna posibilidad de que pueda entrar algún nuevo jugador? Bueno, está claro que entramos ahora en un top 16 que va a ser muy duro.
Nosotros siempre lo hemos dicho, si podemos reforzar el equipo lo vamos a hacer, y si vemos que podemos hacer algún cambio en alguna posición donde podamos crecer, lo vamos a hacer. Entonces, por lo tanto, siempre estamos abiertos a esa pauta. No, perdona. Y la última respecto al partido de hoy, bueno, partidazo, no vaya derbi, se esperaba pasión en las gradas, pasión en la cancha, todo lo que un espectador puede pedir. Sí, yo creo que tenemos un ambiente que es excepcional, lo vivimos el otro día, yo creo que tenemos que agradecer muy mucho a la afición vasconista y al público, ¿no? En los últimos 2 partidos hemos metido cerca de 30.000 personas y eso hoy en día, en los tiempos que corren, no es fácil, ¿no? Entonces, eso, quieras o no, el club lo nota, el equipo lo nota, los jugadores lo notan, y es algo fundamental para este Baskonia. Vale, pues muchísimas gracias por ofrecernos este momento y nada, suerte para hoy y para el resto de la temporada. Gracias a vosotros. Horiexek izan ditugu ba, Felix Fernández Nitzak. Kirol zuzendaria Baskonian garbi hitz egin du. Josan, jokalariren bat ekartzerik baldin badago eta taldea hobetuko baldin badu, beti Baskonia erne dagoela merkatuan. Bai, erantzuna betikoa izan da, ez? Badakigu gainaz nolako kontratazioak egiten dituzten kaja laboralean. Hainbesteko urtetan ikusi dugu, ez? Jokalari bat behar baldin bada, hemen izango da. Lesioren bat sortzen bada, aldaketaren bat ere bai. Eta, bueno, nahiko garbi hitz egin du hor kirol zuzendariak, eta hori tokatzen bada, hemen badakigu mugimenduak egiteko prest daudela. 44 eta 41 markagailuan, 3 goitik dira kaja laboralekoak, eta derbia beraz oraindik bizi-bizi dago jakina. Hasi egingo da bigarren zatia, eta bigarren zatirako kaja laboralen Eurtel joku antolatzaile modura, Joser dago eskolta lanetan, eta berarekin batera Notxioni, Lampe eta Milko, eta Bilbao Basketi dagokionez, Fisis da alde batetik, eta Fisisekin batera Basilei Adiz, Erbel, Mumbrú eta Hamilton. Oietxek, azerako bostekoak bigarren zati honetan, 44 eta 41 markagailua. Hasi da bigarren zatia, lehenengo erasoa kaja laboralekoek ediko dute. Milko eta Lampe, Lampek barrura, Notxoniri iritsi zaio, bigai batekoa. Lapurtuta zeukan Mumbruk baloia, baina Notxioni erne beti bezala. Sorte pixkat izan du hor, ez? Andres Mumbrure damutu da ikusita gertu izan duen lapurtzeko baloi hori, eta azkenean Notxionen eskuetan iritsi da, eta hor ez du barkatu, ez, Argentina. Hala ere azer nolako lehia izan duten hori, Notxionik eta Mumbruk Argentinarrak baloia jaso baino lehen. Ikusgarria, uztaipean. Baita hirugarrena ere, beraz, jokaldi bakarrean eta bigarren zatiko lehenengo honetan 3 puntu kaja laborale. Erbel, Mumbrú. Mumbrú Notxionirekin dago, poste txikian, barrurantza, Erbeli eman, bai. Zein ondo banatzen duen jokoa hortik, ez da poste txiki horretatik Mumbrú. Bai, estresa sortzen du horreko zutoinean, eta bieta bateko defentsak normalean inguratzen dira, eta aukera izaten du ondo banatzeko asistentzia. Urratxa. Alegindu da, ezkerraldetik sartzen hor. Joser, baina ondo defendatu du, Hamiltonek, behartu egin du, eta urratsak egin ditu. Bai, orain arte buruz-buruzko jokaldietan zerbait hobeto ari da Bilbao Basket etekin hobeagoa ateratzen, falta gehiago lortzen, jaurtiketa libre gehiago, eta badirudi zaindu berreko defensak dituela, ez, kaja laborala. Fisisen irukoa alegina, bakarrik zegoen, baina ez du asmatu, ez du sartu. Eurtel badoa orain, indartzuta hausa. Milko eta Notxioni. Eurtel berriz ere, orain barruan, Lampe zegoen, eta balekoa zen, baita sartu ezpalitza ere. Bai, taula jozulako, ez, hor ondo jokatu du, pasea bikaina ganatu dio, eta ondo aprobetxatu du bere abiadura eta bere altuena masibante. Eta ondo irten dute kantxara bigarren zati honetan, kaja laboralekoek, Erbel eta Basilei Adiz, galdu egin du oso ondo defentsan Lampe, Hamiltoni. Atzamar puntekin baloia kendu, kontrarasoa, bai!
Milkok egindako bukatutako kontraerasoa lurrean, Herbel ere lurrean zegoelako, baina oso ondo Baskonia. Bai, kontraerasoak behin eta berriro ari da, antolatzen, geho lortzea edo ondo bukatzea beste kontu bat izaten da, baina bikainari da, abiadura sartzen. Lenguan entzun genuen, partia bukatu ondoren Txebitaren aurka Tantabakek esan zuela, nahi zuela abiadura gehiago sartu bere kontraerasoei eta pixkanaka lortzen ari da. Mumrutan Otxioni berriz ere, orain barrukaldetik. Atera egin beharko du Mumruk. Ez da sartu oso ondo defendatu dio eta Otxionik. Talde guztia, baina Otxioni berak ere bai, irukoa da, ez. Motz gelditu zaio Koserri. Orain Fisis. Bilbao Basketek berriz ez du kontraeraso hain azkar ateratzen. Zailtasuna ditu bai, errebotean ondo ari da zaintzen, baina lehenengo pasea oztopatzen dizkio behin eta berriro, Kaja Laboraleak, Urtelek noizbeinka, Carlos Cabezasek partidu bikaina jokatu du antolatzaile posizioan, eragozten fase guzti horiek antolatzaileai eta horregatik ezinean David. Eta azken bi erasoetan, ezinez, Bilbao Basket ondoko marrara eraman dituzte jokalariak eta orain Hamiltonek zapaldu egin du gainera. Hamilton ez dago, bere partida ez da txarra, baino ez da hoberenetakoa eta taldeak asko nabaritzen du, Utsune hori barrukaldean. Aste azkenean ere, ez zuen partidu honik jokatu Eurokopan Hamiltonek. Eurtel, kanpora, Milko, keinua oso ondo, zein ederki aurkitu duten hor Lampe, eta berriroren nagusi dira Kaja Laboralekoak, dagoeneko 12 puntura. 8 eta utzeko partziala, jaso du Bilbao Basketek bigarren zationen hasera. Eta azken aldian Baskoniako jokalari askoren berpizkundeari buruz hitz egiten da, ez? Tomas Eurtel edo Matxu Lampe, baina Milko Bielitza ere eta batxeldu denetik asko zobeto jokatzen ari da. Orain errebotea erasoan jaso dute Bilbao Basketekoek eta bigarren aukeran Mumbruk Hamiltoni eman eta sartu egin du Brooklynekoak. Amargoitik, Baskonia. Eurtel eta Notxioni. Ikurako horrez bai, behare kontuatu da segituan. Nik uste Mumbruren gorputza espero zuela atzean eta ez zegoen eta orduan desorekatu eginda apur bat. Hor urratsak adierazi dizkiote Argentinakoari Mumbruk. Mumbruk Herbel aurkitu du. Basile Jaisek dauka baloia eskutan, keinua. Mumbruk, Hamilton, Basile Jadiz irukoa. Hau bai, hau sartu eginda. Sartu eginda greziarraren iruko jaurtik eta hori 17-4, oraingoz. Ze azkarra armatzen duen besoa, aukera izaten badu, eta ondo irteten bada blokeotik. Zutan dago, zutan. Kosta egin zaio, gainera, besoa jasotzea. Lehenengo esplikazioak eman edo jaso nahi zituen. Oin ez da beharrezkoa, epaileak esaten badu bai, baina bestela ez. Eskatu egin dio. Eskatu egin dio, bai. Hori da, besoa jasotzeko. Orain beste bat, adirazi aldiote. Zaipean izan da, beste faltari blokeoan. Hamiltonen. Berrogeita mairu eta 48 markagailuan. Eurtele kanpora, Koserri, Koserretan Otxioni. Eurtel bera bakarrik kanpora, Lampek irukoa du! Ez da sartuko. Errebotea luze. Notxionik ikutu eta gero. Bigarren aukera bat izango dute beraz, eraso honetan Kaja Laboralekoek. Milko. Keinua bai, baina jaurtik eta ez. Koserrek Basile Jadiz dauka gainean. 10 segundu oraindik. Eurtelek barrura, Milkori, oso ondo, bigun, baina abantaila lekuarekin hartuko zaitalako. Blokeo zuzen hortan aldaketa bat izan da, eta Herbel gelditu da antolatzailearekin, eta Fisis Milko Bilitzarekin, eta hor erdi salduta gelditu da, eta pase bikaina banatu dute. Fisis eta Hamiltonek kanpora. Basileia izena zen jaurtiketa, baina ordurako begikoa jasuka zeukan Hamiltonek.
Eta Herbel, aginduak emanez. Bere taldekidei baietz, oraindik baietz esanez, seguruenera. Hamilton. Ordu Herbelek baloia. Eta Basileia dizengana iritsi da. Irukoa, iru. Basileia dize. Piztu da. Eta oraingoan gainera ez du denbora askorik izan. Ondo baliatzen ditu gainaz Hamiltonen blokeoak eta hor metro erdi bat lortzen badu oso azkar armatzen du esoa. Milkok erantzuna. Ez, txarra. Txarra jaurtiketa. Bere burua bakarrik ikusi du eta horrelakoetan beti esaten dute entrenatzaileek, ez, jaurti? Bai, bakarti xamar ikusi da eta horre aukera bazeukan, ez? Baino ikusita nola dagoen markagailua eta oraindikan kokatu gabe bere taldekideak, nik uste dut bazeukan denbora. Beste zerbait aurkitzeko aukera bazeukala. Hamilton laguntzera, Basileia diz. Hau bakarrik, kanpora, Herbelegana iritsiko da. Jaurti bai, azken segunduan, baina errebotean Otxionik. Otxion eta Lampe biak, Taldekidea dala. Hemen ala ari ziren esaten zale batzuk. Laugoitik, Baskonia. Herbele falta, blokeo hortan. Laguntza nahi zion eskaini hor Mumbruri. Mozketa hortan, Otxioni bakarti xamar zetorrelako eta besoak erabili ditu. Otxoni eta Koser, bakarri dago Koser, ez, iritsi da Basileia diz, jaurtik eta Frantziakoak, errebotean Mumbru. Ondo iritsi dira defentsara kaja laboralekoak, dagoeneko oreka aurkitu dute, Hamilton da Lampe buruz buru orain. Hamiltonek bakarka egin nahi, eta urratsak adierazi dizkiote. Zenbat urratsak dira? Bilbao Basketeko pibotari ezin du Lampekin. Eta orduan lekua aurkitzeko ez da. Baina alde batean eta bestean ari da pitatzen legi eta berriro gainaz. Urrez txiki horiek zigortzen. Koser eta Lampe. Barrurantza zijoan Eurtel, kanpoan gelditu da jaurti egingo du. Ez da sartuko baloi hori. Mumbru, Ziziz aurkitu du, baina hiru gizon dira zai defentsan. Herbelek atera egin behar. Lasai egoteko Mumbru. Ez du jaurti nahi izan. Ziziz, orain Herbeli, oso ondo. Horita bai, pazientziaz gainaz, hor Mumbru zentzu honez gelditu egin du jokaldia ondo kokatzeko jokalari guztiak eta sistema txukun bat erabili ondoren begira, ez detekina. Bai, konturatu dira, zaleak 2 puntura ipini dela Bilbao Basket eta horregatik zaleek babesa eman nahi diote taldeari eta Tabakek aldaketak egingo ditu. Utsartea, 55 etxekoek, 53 kanpokoek, 55 kaja laboralek, 53 Bilbao Basket. Entzun egingo ditugu entrenatzaileak euren aginduak emanez. Partziala, orain Bilbao Basketen aldekoa. Bai, utz eta marrekoa. We need to see make a recovery and we need to see rest of the players. They are scoring carry from the weak side. Al final del pick and roll, cuando recuperamos, aguantar 1 contra 1, hundiendo los pick and roll, be able to hold 1-on-1. Tú te vas para Fabián. Vamos a hacer primero the first play. 54. Our goal quicker. Hey. Screen here. On the right side. On the one. Let's go. Yes. Bita 48 partiduko 3. laurdena amaitzeko 55 ditu Kaja Laboralek 53 Bilbao Baskete eta 10 hutseko partzial hori adierazgarria. Bai, gelditu beharrean ikusi da hor Santabak, ikusita ze zuloa zeukan bere taldeak defensan eta badirudi ez, gehiago nahi duela estutu ez, bere taldeko defensa hori eta pixkanaka berriz ere
sendotu, erasoari begira. Eta ikusi dugu hor irudietan, ezker begian arazoak ditu Hamiltonek, lehen kolpe bai jaso du, ikusi dugu. Eta orain eseri eginda, baina hor negarrez zeukan begi hori. Horra, irudia berriz ere, urrapur bat beharko du gutxienez. 57-53. Bi saskiratzeak jaurtiketa libreetan, Caja Laborale. Mumbrú. Eta Rakovic. Norman. Jaurtiketa genua, kabezasekin dago orain Grimau. Atzetik eman nahi zion pasea. Baina hori Lampek lehen ere ikusi du, lehen ere moztu du. Ondo zainduta daukat, askotan egiten du mugimendu hori Bilbao Basketek, bai Grimaurekin eta bai Mumbrúrekin. Eta laguntza ondo eginda zeukaten hor. Bai Lampek eta bai Carlos Cabezasek. Esku bakarrarekin egin du hor, Almeo txikia. Roger Grimau baina ez du asmatu. Lau goitik, Caja Laboral. Eta erasoan berriz ere Gasteiztarrak gogoan izan, Gasteiztarrek ospiralez jokatu zutela, Eurokopan. Eurokopan Bilbao Basketek asteazkenen Euroligan noski, Europako txapelketa nagusian. Baskoniak ospiralean Txedebitaren kontra, partido oso garrantzitsua zen, baina gero erraz xamar joan zen, esan nahi dut nekeari begira, ez da? Bai, badirudi gehiago kostatitzaiola bere partida aurrera ateatzea Bilbao Basketi, astean zehar Baskoniari baino, hala ere biak jokatu zuten astean zehar eta hala ere nahiko txukun eta nahiko ondo ikusten ari gira fisiko aldetikan jokalari guztia. Pertsonala Rakovic'i uste dut adierazi dutela. Baina jokoa eten dute epaileek, bai, jokalarien arteko tentsioa nabariatzen, baina ez dakit ez zuten falta ripikatu, Ez dut esango nuke, bestela jaurtiketa izan. Bai, horregatik, baina Rakovicek bera pentsatu du, adierazi dutela, horregatik. Nei guztundutikan erlojuari begira ari ziren, alde batean ari eskatzen jabetza osoa eta bestean jabetzarik etzela tokatzen, hor ez dagolako Moermanek ez dulako izan, aukerarik baloia jasotzeko. Eta 6 segundu bakarrik gelditzen du. Hori da, Tabak horixe esate zuen. Hordan Otxioni, badaki 5 segundu baino ez daudela. Bigei bat, Txapun Otxioni. Jaso duenerako baloia, bazekien sartu egin dutela. Bai, baina aukera asko sortzen ditu Caja Laboral Baskoniak. Hiru jokalari handiekin ari da jokatzen. Otxionik askotan jokatzen du egal pivot moduan. Nemanja Bjelica kanpokaldean ere aukera jokatzeko badauka. Lampe bakarrik pivot peto moduan jokatu dute eta desoreka lortzen badu buruz jokatzeko aukerak izango ditu, baina ez Otxionik Rakovicen aurka. Ez da, hirukoa ez da jokaldia. Jaurtiketa librean ez du asmatu eta Otxionik 6 goitik Caja Laboral. Mumbrú lagunaren bila. Muerman aurkitu du. Berriz ere Mumbrú. Rugera joku antolatzailea orain. Eta horregatik ari da lan horietan Mumbrú. 4 segundu baino ez, barrura. Oraingoan bera bakarrik, buruz burukoa, emaneri baloia nik egingo diatuta. Bai, erabakiak hartzen dituenean badaki nola bukatu behar diran eta hemen ikusi dugu, Esku bakar batez. Argiketa bat egin ondoren, beak, erabaki du bukatzea. Sanemeteriok azkenean, ez du Nemanja behartu egin du Geitxo jokaldia agian. Erdiraino sartu da, ez zuen lagunik ikusten, jaurtitzea ere ez zuen nahi. Ondo zainduta zegoen gaineatza paseko marra eta azken momentuan Moermanek ikutu du. Bestela, beste baloi galduta izango zuen hor, Caja Laboral. Sanemeterio ez da kokiltuko ba, ara, zer egin duen Baskoniako kapitainak. Lehen ez du asmatu, oraingoan, gainera Moerman labandu eginda, irriste egin du. Alare jaurtiketa prestekoan, Moerman izan edo ez. Basilei Adisek labur, Lampek errebotea. Eta badoa berriro ere markagailuan poliki Caja Laboral. Nemanja eta Moerman. Oso ondo Nemanja berriz ere. Moerman da, oraingo zentzat Bilbao Basketen une ahulena. Hala ematen du, utxunea eta bain eta berriro ari da jokatzen bere aurka. Hemen ikusi dugu gainaz ze bikain jokatu duen buelta erdi hortan gakoan bidez Nemanja Bjelicak.
eta kalitate handiko partida ikusten ari gara. Bai alde batean eta bestean. 73, Caja Laboralek 55, Katxikari zen taldean. Take these fucking balls in the floor. We are stupid. We are in the game. Let's think about next. They don't score any more points. Okay. Let's play 3 down. Nico. Wait if they play push. Yes. Don't go immediately. Alex, te quedas quieto. Para el bloqueo. Vale. Quédate arriba aquí. Pass. You will play the pick and roll at the end. 3 down. Guys, No more 2 plus 1. 2. Alex, on 5. If they deny, you play pick and roll and build up. Zortzi goitik, etxeko taldea, Gasteiztarra, Caja Laboral. 73 eta 55. Endesa Ligako bigarren posizioa dago besteak beste jokoan gaurko honetan Euskal Derbian, baina baita orea ere. Eta hori kantxan igerri egiten da. Eta Katxikaritzen utxarte horretan, jokalariak euren artean, animoak bata besteari emanez eta kargu hartuz bata besteari ere bai. Bai, ikusten dute gainez gertu daudela, partidan sartuta aukera guztiekin, eta, bueno, normala denez, eskapin bertzaio, taldekideai, gogorrago defenditzeko, implikatuta egoteko, eta hortan eta ari da saietzen, baina eta berriro. Etxionik ikutu egin dio orain baloia Mumbruri, hor dira berriro ere biak. Zisis bakarrik sartu nahian, azkenean Rakovic iritsi zaio, bai, taulan lagunduta, sartu egin du serbiarrak, lanpe bere buruarekin asarrezen, apurua berandu iritsi delako. Itxuitxuan banatu du Zizisek asistentzio hori, eta azken momentuan iritsi zaio, Rakovic baloi hori, eta meritu handiz kokatu du saskian barruan. Beste falta bat Bilbao Basketen honetan Grimauk egin dio Fernando Sanabeten hori bila hortik eta libre. Honen ari da esan nahi dut Baskoniak falta bakarra egin duela laurdena honetan. Bada marka. Falta bakarra baina defentsan ondo, ala ere. Bai, defensa honak ari da egiten, baina oain Baskoniak erabaki du hirugarren laurden honetan buruzko taldeak jokatzea noiz behinka eta zaitasunak dituen taldearen Bilbao Baskeda. Lehenengo zatean alderantziz gertatu da, baina oain behin eta berriro ikusten ari gara, etekin handia ateratzen ari dira arlo hortan. Biak sartu ditu Sanemeteriok, 24 segundu azken jabetza. Hirugarren laurden honetan, Bilbao Basketek izango du. Agortu nahi baldin baditu, bintzat segunduak. Zisis, kabezaz defentsan. Pertsonala, 10. Segunduan, 11 falta zirenean, kabezasek pertsonala. Bai, aukera badaukata, hori da. Oraindik beste bi egiteko aukera badauka, Caja Laboralek bonusean sartu gabe da horrela. Zisis baloi bila, Mumbruk berari eman dio. Urratxa. Eta begira, azken jabetza bat atera du ezerezetik, defentsa ondo eginda. Baskonia, Caja Laboralek, beraz. Hirugarren laurden hau bukatzera doanean, oraindik ere beste eraso aukera bat izango dute Caja Laboralekoek. Markagailuan 8 goitik dira, garrantzitsua. Berriro ere beste eraso aukera hau izatea. Tabak. Perdona, Pablo. Es igual. Chicos, es igual. 3 bloquea aquí. Vale, muy bien, pues esto, pues. Bloquea, sube arriba, recibe el balón. Vale. Muy bien. Cuando 9 segundos. Uno abajo. La primera, intenta jugar la primera, uno abajo. La cojo yo, voy allí y juego. No. Dale a Carlos, pero tú sube desde aquí. Arriba. Zutik, Buesarenako zaleak, bere taldeari animoak emanez azken jokaldi honetarako. Hirugarren laurdeneko azkena izan liteke.
Zona eskatu dute, defentsan, iruditu zait Bilbao Basketekoek. San Emeterio, badoa. Azkenean Notxioneri utzi, ez da sartu azken jaurtiketa hori. 8 goitik, markagailuan, Caja Laboral, 3. laurdena bukatu denean. Hirurogeita bost eta 57 Buesarenan Euskal Derbia. Txaloka eta Pozik hemen. Baskonia zaleak taldea aurretik dagoelako. 65 eta 57 eta ez markagailuan bakarrik. Jokoan ere bai orain arte, Jose. Neko garbi ikusten da, ez? Arlo guztietan berdintasun izugarri ikusten dugu, falta personaletan 15 eta 14, baloi galduetan 10 eta 10, asistentitan 14 eta 16, eta agian hiruko marrako porzentai horrek baldintzatzen du zerbait, baino pixkanaka berdintzen ari da arlo hori ere Bilbao Basket. Huts egin du berriz ere Basilei Adisek, hirukoetan 25 baino ez. Orain arte Bilbotarrek, Bizkaitarrek, San Emeterio, Bielitsa, Cabezas, Rakovic dago orain goian, eta 3 segundu faltan badoa Bielitsa barruraino, ez du asmatu, ondo itxi diote bidea, Basilei Adis. Basilei Adisek Erbeli, eta bi gehi batekoa izango da, Bilbotarrentzat. Halako batean kontrarazo bat atera dute. Gutxitan lortu du orain arte, baino lehenengo aldia bain, laurdenean eta begira, ez? Zertarako balio izan dion Erbeli. Bi jaurtiketa eta gigarri bat eta ustegabean harrapatu du. Oain partida jokatuko da ikusita nola dagoen eta nola ari diren jokatzen, kartzetan, jaurtiketa libre batean, baloi galdu batean, ikusita nola ari diren jokatzen, badirudi, ez? Kontu txikitan, jokatuko dela partida. Eta Tibor Pleixen laugarrena, horre bultzatu egin dio Erbeli atzetikan, minutu batean egin ditu bi falta. Jokalari alemaniarra dena den aldaketa dago basunean, baina ez da bera etorriko alkira baizik eta txapu notxoni bere ordez, Fabien Koser. Baloia beraz erasoan berriz ere Bilbotarrentzat izango da. Ziziz, gogoan izan, berandu etorri baldin bazarete, Raúl López ez dagoela gaur, lesionatuta dagoelako, zangoan zentiratu badauka, ez lehen eukizuen zangoan bestean baizik. Basilei Adis, Erbel, Rakovic, 7 segundu oraindik, jaurti egin beharko dute Bilbao Basketekoek, itxutu eginda Rakovic, oso ondo defentsan, Baskonia, Cabezas, erasora, orain Gasteiztarrak. Eta Cabezas, jokoa eta jokaldia antolatu. Lehenengo keinua ona, ara, garbi, San Emeteriok, bai, iru, Baskonia. Baziru bien, Nemanja Bielitzak aukera zuela, 3 marratikan jaurtiketa egiteko, baina erabaki du, ez, pase estra hori banatzea Fernando San Emeterio ikusita gainaz bero dagoela, sartuta partidan, eta porcentaionak lortzen ari dira orain arte 3 marratikan. Grimau, kateatuta gelditu da hor. Pase marra ondo ikusi du Cabezasek, baina ies egin dio baloiak ere. Eta zer nolako partida, Fernando San Emeterio, 3 marratik 3. irukaduia da. Eta hori bada albista batez ere demoraldi honetan, ez baitu sorte gehiagirik izaten ari, jaurtiketa libreen 3 marratik. Eta ez hori bakarrik, 18 puntu da ematza eta 3 errebotere bai, partida bikainari da jokatzen kantaurreko. Eta joan doa markagailuan Baskonia Caja Laboral, 78 eta 59, Grimauk ez du asmatu hor, azken jokaldian erasoan, Koser orain. Koser eta Rako, ez da sartuko, baina errebotea berriro ere frantziarrak, San Emeterio. Kanpoan dauka Nemanja, 3koa, ez. Errebotea Zizisek. Eta pertsonala Nemanjak. Nemanja Bielitzak, pertsonala, ala ere bosteko atabakik. Bazi joan eta Ziziz? Bai, aukera bazukan kontraerosa bukatzeko edo asistentziden batekin bukatzeko, ez? Eta hor nahi zuen edo ez zuen nahi egin, baino izan da, neko garbia gana. Bai, nahi eta ez nahi. Azkenean, pertsonala egin du, Nemanja Bielitzak. Oraingoz, Ziziz eta Mumru dira onenak valorazioari begiratuz Bilbon.
Fernando Sanemeterio berriz, nabarmen Caja Laboralen. Herbel, Hamilton, taulan lagundu eta barrura. Laizen konta orain gonetan. Etzen erreza, desoluzeiek gainditzea, baina Hamiltonek lortu du meritu ondito saskiraketa. Eta partidu barruan da oraindik. Bilbao Basket, 7 behetik. Ondo Baskonia. 18 aurretik ipini direnatik, lehenengo laurdenean goian dira markagailuan. Kabezaz. Zizisek, pertsonala. Hirugarrena du. Bai, txalo bat Nemanja Bielitzarentzat. Seri inda. Arnaz estu kaldu da hemen aukira, berordez beste Bielitza, Milko Bielitza kantzoratu da. Baizuk esan dakoa, rotazioak, ez da, Juan? Bai, noski, partida osoan zehar aldaketa asko ikusten nahi geha. Baina batez ere konturatu nahi zena, bai gaurkoan, baita Txedibetaren aurka posteko beraren gan konfiantza baduela, hau da, jokalariei minutuak ematen dizkie, nahiz eta akatsak egin ez ditu zuzenen aukira sartzen, adibideri garbiena gaurkan Plaixena dugu, bi falta egin ditu jarraian, baina hori jarretzen du kantxan, eta hola, noski, jokalariak minutuak betetzen duaz kantxan, eta esan bezala zeneko bi partietan, 25 minutu baino gutxiago jokatu dute jokalari guztiek. Jendeak esan dio jaurtitzeko Milkori, jaurti egin du, baina ez du asmatu. Barrurantza Hamiltonentzat, luzetxo. Era bakarrik. Mumruren bila, labur, Herbel, lehenengoan ez. Ordurako garbi zeukan baitxura Herbelek. Baloia eta ara zer erantzuna eman dion Baskonia. Protestak ditu dira hemen eta transizioa zaindu gabe eta Carlos Cabezasek erabaki du, bukatzea eta abiadura bizian. Batea saskiari. Baina horrela irabazten dira partiduak, Defentsan gogor eta kontrarioa aurkaria gora bera hiltzen baldin bada, une horretan, etekina atera egin behar zaio, barkatu ez. On the floor! We're not very soft! We're not about defense! Very soft! And then we'll see about offense! How can deal with the game? Zutan, Gatxikari. In our offense, we need to play! We need to play! Good screens! Offense five, good screens! Kick it out, good screens! Hace zaparra da, Aspaldi ez dugu ikusi, Gatxikari horrela, baina gogoan izan Cajasonen kontra galdu egin zutela, Endesa Ligan azken partidua, eta Eurokapen izandako biak ere irabazi bai, baina justu. Bai, eta arrazoia badauka, kejatzeko ikusita zenbat saskirak eta errez ari da lortzen, konparatuta Caja Laboral Baskonia eta Bilbao Basket, arlo hori arabatarren alda. Pertsonala egin dio Plaixek Hamiltoni epailen ustez. Bai, bosgarrena du, alemaniarrak, protestaka, azalpenen eske, Tibor Plaix, beren erak esaten baitu, besoak goian zituela, baina, txalo artean badatora aulkira, pero erdez matxu lanpe kantzeratu. Eta orain ere, zanta batzen zonean jaso du Plaixek, Bai, lasaitzeko eta esertzeko, ez da? Errepikapena ikusi ondoren, badirudi Alemaniarrak arrazoi pixka bat badaukala. Geldi zegoela, besoa goian. Bai, eta hor Hamilton saskiaren azpian zegoen, taularen azpian esango nuke, ezin aurkiturik jaurkiketa hon bat, eta joan da, kontaktuaren bila, eta etekina atera du. Bigarrena sartu egin du Hamiltonek. Horra, Tabakek Plaixi esan dakoa, entrenatzaileak jokalariari eta esperientzia daukanak gazteari ere, bai. Bai, noski bai. Ertel! Defentsan aldaketa. Ertelek jaurti bera bakarrik, ez du sartu, errebotea Zizisek. Herbel,
Barrura, oraingoan kontrarasoa Bilbao Basketekin. Aukera izan du gaina, zor Urtelek erdi salduta utzi du balantzea, beak egin du jaurtiketa eta inorretzegoen atzekaldean. Eta errebote luze hori aprobetxatuz jokatu dute Herbelekin. Bosgoiti Baskonia. Caja laboral, markagailuan aurretik da. Milkori, Herbelek baloia esku artean. Fiziz aurkitu du, bizkorri bateko aurrera dio Katxikarise. Eta hemen zaleak konturatu dira, bere taldeak laguntza behar duela. Fizizena da jaurtiketa, ez da sartu. Mumbruk, buelta erdia, ez da sartu. Bi jarraian, ezinez Bilbao Basketekoa. Eta Eurtel berriro ere erasoan, joko antolatuz, bestalderaino, San Emeterio. Fiziz dauka aurrean, Kantabriakoak Kenua. Eta pertsonala, Bilbao Basketek. Fizizena eta laugarrena, Nahi zuen nola edoala oztopatu pase hori, bestela ikusten zuen bere buru salduta, Lampek lortzen batu hor beko zutoin inguru hortan baloia. Eta besoa erabili ondoren pitatu egin dute bai falta bat, eta garrantzi handiko falta. Laugarrena delako eta Raul López ez dagoelako lesionatuta, gogoratu. Notxoni, Eurtel, kanpora Bielitxa, kanporago dago Notxoni Zai, baita Eurtel ere. Lamper iritsi zaio baloi hori eta ondo oso Lampe. Horixe da besteak beste diferentzia. Baskoniakoek taulapeko lanetan asmatu egiten dute gero, sartu egiten dute. Eta Bilbao Basketek horrelako hiru lau eduki ditu ezinez. Jokaldi nahasia izan dala ere, ondo defendituta zeukalako hor Bilbao Basketek. Herbelek orain. Ze ondo egiten duen jokaldi hori Herbelek, uztaia pasata eta ez dutxik egiten. Ikain Belgiarra. Bostekoa da aldea, tartea beti ere, Arabarren mesedetan Arabarren alde. Eurtel. Hiru terdi partidua bukatzeko, Notxionik, Grimau dauka defentsan. 5 segundu falta dira Bielitxa, boi! Irukoa sartu du Nemanja Bielitxak. Sekulako partidua egin zuen lehengoan, Txedevitaren kontra gaur ere aparta. Eta Mumru berriz iritsi da, baina saskiratzea lortzeko besteko jokaldia ez du egin. Orain Grimauk pertsonala, 3 minutu falta dira, baina bi jokaldi horiek erabaki horrak izan litezke. Bueno, haindikan zerbait gelditzen da ez, baina hor Grimauk ikusi du ez, taldeak kokatua ez egola eta zentu honez erabaki du falta egitea. Beste aldean ikusi dugu Nemanja Bielitxa zalantzarekin, hiruko jaurtiketa hori egiteko, baina azkenean armaietatik entzun ondoren erabaki du eta sartu. Beharra zeukan, ez horrelako jaurtiketa on bat sartzea. Eurtelek orain bera bakarri jokaldia egin, ez. Erreboltea Hamiltonek. Eta erasora baloia dakarrena Basileiadiz da. Herbel eta Basileiadiz. Mumbruk irukoa. Ez. Eta baloia Bilbotarrentzat izango da. Alaxe ikusi dute epaileek. Utxartea. 75. Caja Laboralek 77. Bilbao Basketek. Ongi egindako jokaldia ikusi dugu hain ere sisteman bidez jokalari guztiak ikutuz, kanpokaldetikan barrukaldea, handikan bestea eta pase estra bat bidez lortu dute Mumbru, bakarti xamar, hala ere Kataluniarrak ez du sartu, baina ondo bukatutako jokaldi izan da. Orain arte, bigarren laurdena bakarrik irabazi du Bilbao Basketek 22-23. Katxikariz. Tenemos 24, ¿no? Vale. No. 24. Saca tú el balón. Ramón, no, jugamos un ataque. Jugamos 5. We play 5. Berriz ere txaloka hemen Baskonia zaleak. 6 jardunaldi jarraian, 3 Euroligan da 3 Endesaligan irabazi egin dituzte partiduak eta gustora dira bolada honean Arabarrak.
Grimau kipiniko du baloia jokoan. Hamilton. Berriz ere Grimau. Gogoan izan, Ziziz lau pertsonalekin dagoela jesarlekuan. Herbel. Kanpora, Basile Iadiz. Kanporago dauka Mumbrú. Sanemeterioren falta garbia izan da. Jarraian onartu egin du, ikusita gainaz desorekat erreza lortu duela Basile Iadizek. Kanpoka lekura. Basile Iadizek jaurtiketak izango ditu beraz. Orain arte, 187an asmatzen du Endesa Liga. Barrura lehenengoa. Zazpi goiti dago, hor daukazue markagailuan. Kaja Laboral eta alaxe egonda beti ere. Lehenengo laurdenean 18 goitik ipini direnetik, beti goiti Kaja Laboral. Bigarrena ere bai, Basile Iadizek. 6 goiti Kaja Laboral, 2 minutu terdi partidua bukatzeko. Anja Bielitsa. Urtel. Notxioni. Eta Urtel berriz ere, 10 segundu. Berak egingo aldu ba, bakarkako jokaldia. Lapurtu egin dio Hamiltonek. Bera bakarrik joatekotan zen. Eta pertsonala egin dio Urtel. Cabezas, beraz, seguru enik berri bere kantxan. Bai, prest dagoia. Malagako jokalaria, buru makur samar dator aulkirantz. Tomas Urtel ez du bere egunik onena izan, ustaiari begira. Zerezonago ez du saskiratze bakarra egin, bakarrik jaurtiketa libretan. Bi puntu hori da, lortu ditu jaurtiketa libretan, eta 6 asistentzi banatu ditu, baina antolaketa lan hortan zailtasun gehiago izan ditu Cabezasek. Asier Koxan zaleak izpide izan ditugu behin baino gehiagotan, badugu zifra ofiziala gaurkoan hemen Buesarenan bildu diren zalei buruzkoa, ez bakarrik Gaztezuak, baita Bilbokoak ere bai, guztira 14.381 ikusle gaurkoan Buesaren. Asko dira, horrek txaloa merezi du. Noski bai. Gasteizen zaleak leialak dira, eta Bilbotik etorri direnak ere bai noski. Baina bai lengoan 14.000 gora, baita oraingoan ere. Lau goitik, Kaja Laboral. Nemanja baloia gora eraman beharrez. Notxioni, Lampe. Eta eraso aukera beraz, Bilbao basketentzat izango da. Hor Katxikarizek agindu du zona pres bat egitea, eta bere maitza eman dio, ez? Bilbao basketi ikusita zezabantzek izan dituen kantxa erdia ere pasatzeko. Hamiltoni baloia, eta Baskonia hemen zaleak. 4 puntura dagoelako Bilbao basket, minutu eta 50 falta denean. Herbel, Mumbruren bila dago. Notxioni eta Mumbrú. Azebi Aserizar, Azebi jokalari handi. Hamiltoni iritsi zaio baloi horita, sartu egin du Hamiltonek. Sartu egin du Hamiltonek. Beraz, 2 puntura ipini da. Bilbao basket, oraindik partidua bukatzeko, 1:35 falta denean. Ze borroka polita ikusi duguen hemenez, Mumbrú eta Notxien artekoa. Hor beko zutunean. Kapazirurien Mumbruk bide guztia galduta zituela. Kontaktuaren bila, bai, hor falta mugan egon dira, ez? Epaileak hor pitatzeko zalantzarekin, baina azkenean erabaki dute jarraitzea eta begira, ez? Hor bukatu du. Uno se va abajo, este se va arriba y 4 llegan. 5 estás aquí. Para introducir balón. Cuando introduce el balón, pasa, pero rápido. ¡Vamos, chicas! Zabaken aginduak dira hoiek. 1:35 partidua bukatzeko 2 goitik. Kaja Laboral Euskal Derbian. Txaloak bere taldeari. Zutik ere bai jendea Buesarenan. Euskal Derbia irabazteko laguntza manez, zalea. Notxonik ipiniko du baloia jokoa. Sanemeteriori. Cabezas. Nemanjak orain, Herbel dauka gainean. Sanemeterio, 15 segundu oraindik.
Cabezas berriz ere, denbora erabiliz orain Caja Laboral, Nemanjak erabakia hartuko du Jaurti bai, eta pertsonala egin dio Basilei Adizek, ez da sartu, baina pertsonala bai. Hirugarrena du, Kostas Basilei Adizek. Eta hiru jaurtiketa, ez da? Ez, bikoa da. Barruan zegoen. Hiruaren keinua egiten ikusi dut Martin Beltran, eta ez nekien ez otezan horregatik izango. Ez nahiko garbia izan da, ere Martin Beltranek horre zalantzak izan ditu zertikatu. Hasiera batean bai, hasiera batean alaxe adiratzi du Martin Beltranek orain zuzendu egin du. Bai, errepikapenean garbi ikusi da, 2 jaurtiketa libre, Nemanja Bjeličak. Lehenengoa bai. Aurrenekoa du gainera, gaurko partidu honetan. 11 puntu sartu ditu orain arte. Bigarren ere bai, garbi. Bat eta 17 faltan. Lau goitik, Caja Laboral. Sekulako burrunga hemen, presioa orain. Eraso honetan Bilbao Basketekoek. Herbel, barrura Basilei Adizi eta personala Cabezasek. Bai, lehenengo mozketa ondo zainduta zeukan Notxionik Mumbruen mozketa hori. Haze borroka bien artean, baino bigarren mozketa oso ondo jokatu du gainez Basilei Adizek eta hor Carlos Cabezasek ikusi du, ez? Gelditu behar ez dula nola edo ala eta eskuak erabili ditu. Barrura lehenengoa, Kostas Basilei Adizek. Minutu eta 6 falta da oraindik. Eta berriro ere bere taldea 2 puntura ipintzeko modua dauka Greziakoa. Bigarrena ere bai, sartu egin du. Beraz, minutu eta 6 falta denean, erasoa Caja Laboralekoentzat izango da. Eta bigoitik dira. Ohituta dago Baskonia honelako partiduak honelako amaierak jokatzen, baina baita Bilbao Basket ere. Ea Notxioni berak hartuko du ardura. Urratsak egin ditu. Eta jabetza orain Bilbotarrentzat. Utxartea eskatu du Katxikarizek. 77 eta 75 markagailuan ez da gitanik. Luzapena ere horra tefoka ez dagoen. Zenbat urratz pitatu dira gaur, dozena inguruan bai, hortxe izango dira, Katxikari entzungo dugu, 49 segundu falta direla gogoan izan, bigoitik Caja Laboral. Marrazten lehenengo, ez esan aurretik. Jokaldia, jokalariek, ikusi dezaten. Alex, ponle un pase por si le saltan. Okay, guys. Alex, one side. Clear things. We're going to go to the fifth line. Then on defense, if we switch, don't play dos contra uno. Don't play two. If there's a foul. Eta esango nuke eta batzek bere jokalari egin du diela, faltarik ez daiteko. Ikusiko dugu, baina hala iruditu zait. Bai, bonusean sartuta daude biak, eta horrelako opariak ematea momentu honetan, ez dakit garrezkoa den, oain dikan gainaz, bi edo jabetza geldituko dira. Partida bukatzeko. Basilei Adiz, barrurantzadoa, pertsonala egin dio Nemanjak. Eta orain, jaurtiketekin, berdindu egin dezake, Norgea oka. Lautikan lau, dara matza, Basilei Adizek gaurko partidan jaurtiketa libreko marratik. Datu eman dugu, denboraldian zehar. 87%koa du. Jaurtiketa libre. Bai, lehenengoa bai, eraz puntu batera, bakar batera ipini du. Bilbao Basket bere taldea orain, Greziakoak. 42 segundu falta. Gainera gustatzen zaizkio momentu hauek, Basilei Adizi.
bigarrena ere bai, eta orain Utxartea Tabaki. Azken 4 puntuak Bilbao Basketek sartu ditu eta beraz berdinduta da norgehiagoka 77 eta 77 laugarren laurden desente hobeto Bilbao Basket. Bai, asko hobeto ari da jokatzen, 22ko partziala lortu du eta zentzu gehiagorekin jokatzen ari da, erasoari begira. Tabak. Hacemos igual de antes. Saca 3, 4 está aquí, 2 está aquí, 1 está aquí. Bloqueamos, introducimos. Vale. Pueden cambiar, no pasa nada. Horba, Tabaken aginduak eta Katxikarisen mutilak ere kantxara. Hau da, esan dugu partidu hasi denean, ezta? Beroa eta ederra espero genuela, orain arte horrelaxe izan da behintzat. Berdinduta 77, 42 segundu pasa. Partidua bukatzeko. Cabezas. Cabezasek Sanemeteriori. Sanemeteriok barnerak eta keinua, zirten egin du berriro ere. 10 segundu falta dira. Sanemeteriok lanperi eman. Aran hundi jaurtu dioen Poloniakoak errebotea. Hamiltonek, baina Grimauk Notxioneri falta egin dio. Horixe adierazi dute, epaile. Hor jokaldia errepikatuta. Horrek alatza zegoen horrere, batzu gutzaka, besteak helduka. Ez daukate lan erreza epailean, orain arte, lan zaila baino nahiko txukun eraman dute, baina hala ere ikusita nola dagoen markagailua akats bat epaileak ere izan zezakete eta baldintzatu alde batera edo bestera, jokalariek bezala. Ondo Notxionik lehenengoa. Eta defensa aginduak eman ez hor bitartean Tabak. Bigarrena du Notxionik. Duti bi sartu ditu orain arte. Aita bigarrena ere. Bigarrena ere bai. 79 eta 77 bigoitik. Kaja Laboral da zein garrantzitsuak diren jaurtiketak partiduaren amaiera honetan. Hala ere 22 segundu pasa falta dira oraindik. Norgehiagoka Euskal Derbia bukatzeko. Ea zer proposatzen duen noen Katxikarise, bikoa edo iruko? Alex, vas con Axel, para Axel. En ese ataque. Nico. Hay que hacer un buen bloqueo. Hace 4, Alex. Go on, corner. Y Costas entra arriba. Now listen. Ponte un pase por si no puede recibir Nico, Dribble, dribble. You not gonna set him a big minute. He will dribble and change the... Ah, no. Sí, sí, sí. Costa aquí y Roger aquí. Venga. Vale. And then you set him a good... You dribble. Hau da, festa! Bues Arenan 79 eta 77 markagailuan bigoitik Kaja Laboral 22 segundu izango ditu Bilbao Basketek partidua berdindu edo irabazteko. Bikoa edo irukoa? Ikusita ze proposatu duen, badirudi alboko marrako jokaldi on bat nahi duela, baino oraindik ikusteke ez, hor nahastu eginda momentu batean, baino gero zuzendu egin du, badirudi kanpokaldetikan nahi duela bilatu Basiliadis momentu batean. Fisis! Eta Tabatzek berera, jokalariei faltarik ez egiteko. Horba, orduan jabetza, azkeneraino, muturreraino eramango dute Bilbao Basketekoek. Fisis! Kanpora, Basiliadisek Hamiltoni, ies egin dio, baloiak, Basiliadisek emandakoak Hamiltoni,
Eta Caja Laboralek irabaziko du gaurko partidua, oraindik 4 segundu falta diren arren. Nola erabakitzen diren partidak, akats txiki baten gatik. Baina Hamiltonek hor lehenengoan ere bazuen aukera itxura batean bentzat. Pertsonala egin diote Notxioniri, hortara etorri da Grimau. Iruditu zait Hamiltonek baloia jaso duenean lehenengoan. Hala batez zuen emendikan, baina hor kantxan barrutikan beste ikuspuntu bat izaten da, eta ze abiadura dakarren edo ez jokalariak eta nola kokatzen den, hor tamalez beare damututa dago, bea esan ez my fault, ikusi dirulako, hor aukera bikaina zeukala, berdinketa lortuko. Bigoitik! Caja Laboral, 4 segundu faltan, Notxionik biak sartu ezkero, irabazi dute. Normalean, beti ere saskibalean, normalean esan dago jakina. Gauza raroak ikusten dira baina. Bat sartu ezkero, oraindik hiruko bat eukiko luke Bilbao Basketek, ea ba, Notxioni. Lautik hiru orain arte, ateko jaurtiketetan gau. Ondo, lehenengoa. Bigarren ere bai, irabazi egingo du Baskonia gaurko Euskal Derbian. Hamiltonek hirukoa du, barrura, balekoa da, baina garaipena. Caja Laboralentzat 81 eta 80, guk ez daukagu beste zertarako denborarik, albistegia ateioka dago eta eskerrik asko Josean, eskerrik asko Juan, Euskal Derbian garaipena etxean gelditu da Caja Laboralen 81, 80 Bilbao Basketek.